Zuek zergatik gaurko protagonistak ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko Donostiako elkartea dugu gurekin. Eneko Goialaso. Urte hontan, Donostia Europako kultura hiriburua dela, eta dedo nagusia da bizikidetzarena. Eta zuek artearen bitartez egiten dituzuten representazio horiek hain zuzen dira, bizikidetza hori ahalbidetzen duten bidea, hau da giza eskubideen errespetua. Nik uste ideia hori zuek ere lantzea, danok lantzea, hiri honetan bizikidetzan sakontzeko importantea da. Wow!